Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Kristina Arozena dugu gurekin, Kiti. Urte pila bat daramatza antzerkiaren mundu honetan, eta gaurkoan egungo antzerkiaren egoerari buruz mintzatuko gara. Goazen ba, berarekin hitz egitera. Ba, ongi etorri, Kiti? Bai, eskerrik asko. Zer modu zaude gaurkoan? Ba, nahiko ongi, bai. Bai? Nerviostuta ez? Bueno, pizkat justoa. Justo, Bai. justo hor puntxuan. Bai. Eta nola definitzen zara zu arte eszenikoen mundu honetan, nola aurkezten duzu zure burua edo? Joe, ba, galdera ona da. Ba, nik uste dut azken boladetan performance modukoa. Bale. Bai. Performance artaren munduan sartuta igual. Bai, zen eta niretzat performance bada, bueno, berak ia guztia egiten dudana, ez? Claro. Idatzi, gero montatu, aktuatu, behar badu, eta hori da, performance batez, ikertu, eta pentsatu zer esan nahi dudan, eta hori. Osea, prozesu guztian zehar zu zaude hor atal guztietan, ez? Bai, eta batez ere pentsatu zer esan nahi dudan. Mezua, ez, da garrantzitsua zure kasuan. Ez mezuak, nik ze gogoa daukan, ez? Dauzkan. Bale, osea, zer mugitzen zaituen momentu horretan? Bai, edo zer nahi dut besteek mugitzea. Bale. Batez ere, edo ze harremana sortu nahi dut, publikoekin, edo gizartearekin, edo... Bai. Eta txikitatik egon zara mundu honetan murgilduta, txikitatik? Bueno, betidanik abesten gustatu zait, abestea. Bale. Bai, hori egia da. Gero, pues, gabonetan tipikoa, olentzerentzako edo Papa Noel egunean, bai, egin genituen espektakuloak, Bale, etxean edo? Ez, gurasoen elkartean. Elkartean. Bai, edo herrian edo eskolan. Bale. Bai. Gogoratzen naiz, 9 urte nituelarik, antzerki bat egin genuen klasean, eta ni protagonista modukoa, gato con botas. Gato con botas? Bai, eta ez nuen ikasi eserrez, papera barneratzen nuen, bai, papera eta gustora. Bai, izan nuen oso gustora. Osea, sartzen zinen pertsonaiaren mundu horretan edo? Ez dakit, baina ni gogoratzen nahi bapatean kamisetarik gabe geratu nintzela, eta bakarrik pantaloneta batekin, pantaloneta motz batekin. Eta oso sensazio berezia zen. Hori, erdi bilutzik, erdi babestua argiarekin, eta gustatu zitzaidan. Sentsazio hori, hor deskubritu zenuen sentsazio magiko hori. Bai, baina gero, jarraitu nuen nire gauzekin, eta egia da klasean geneukala talde bat dekada prodigiosa. Eta ni tekniko de sonido modukoa egiten nuen, radiokaset bat, jarri radiokaset, moztu, eta besteak aktorez eta abesten zuten, eta ni oso gustora nire papelean. Eta hori zenbat urterekin, txikitan edo gaztetan? Hori ja dekada prodigiosa hasi ginen, ja 11 urtekin. Baina, primera komunion, gurasoek opari zidaten argazki ateratzeko makina bat. Eta orain dela gutxi,
amak kontatu zidan ni beti horrela nenbilela. Pik, pik! Argazkiak ateratzen eskuekin. Kamari gabeek egiten horrela, pik, pik! Eta ni ez naiz gogoratzen, bai. Osea, argazkigintza, musika, hotsa, antzerkiarena, beti egonda presente zure bizitzan zea. Bai, baina ez bereziki, osea, barnoratuta geneukala, ez dakit nola esan. Bai, zure izaeraren parte zela, ez? Bai. Zu kontzientzia gehiegi izan gabe, ez? Bai, agian bai. Nire eta bestea... Ingurukoena. Bai, bai. Bai, zen nahiko interesgarria da, ez? Hor, Bai. antzerki talde bat izatea, hor, eskolan eta gauzak Bai. egitea zuen kabuz. Bai, bai. Eta gaztetan gero nola izan zen rebeldia urte horiek, ez? Azkenean gaztetan beti nahi dugu guztiarekin apurtu eta adibidez performantza horretarako da super egokia, ez? Bai, bueno. Performance orduan hitzik ez zuen entzuten, baina bai hasi ginela gaztetxetan, Bale. antzerkiarekin, bueno, nahi genuelako herriko arazoak atera, ez? Atera plazaratzea eta jendeak ikusteko, bueno, ze arazoak ditugun, eta nola bizitze garen, eta hori, eta udalei eskatu genion ikastaro bat, antzerki ikastaro bat. Abeitu. Eta ni ikasten nuen internado batean, herri batean. Eta aste bat pasatzen nuen hor, herrian, eta aste bat Iruñan praktikak egiten. Eta bat batean, joan nintzen lagunekin antzerkiko tailerrara, eta oso ongi pasatu nuen. Eta gero irakasleak gonbidatu zigun beste taldera joatea. Eta bai, joan nintzen, eta oso gustora. Eta ez dakit nola, engantzatu nintzen, eta gero ja Iruñako antzerki eskolara aurkeztu nuen burua. Ah, behitu. Baina, bai, ez ninduten hartu, eta kriston disgustoa. Claro. Hartu nuen, bai. Ze hor, engantzatuta egonda, ez, nahi duzuna da, pues bueno, ikasketa. Bai, ni lan egiten nuen baratza batean, ekologika familia batekin, eta nire ikasketak, forestal eta agrikola zirelako, eta batean nire bizitza antolatzen, ez, goizean, joanen naiz, antzerki ikastera eta arratsaldean lan egitera baratzera, eta ze ongi pasatuko naiz, eta batean, Eta orduan agertu ziren bi pertsonak antzerki mundukoak, ez? Bai, eskolan, Iruñan, eskaintzen tailer bat maskaraz. Bale. Tailer bat, eta ni maskarak ze polita, ze joanen naiz, eta flipatu nuen. Eta irakasleek gonbidatu zidaten? Bai, zizuten, bai. Madrilera joateko, bere ikastolera, ikastera. Baina ez nuen dirurik, eta esan nien, datorren urterako. Claro, aurreztuko dirua, lan egin nuen hostelaritza eta baratzan, eta aurreztu nuen dirua, eta jo nintzen Madrilera. Mar Navarro eta Andres Hernandezekin. Ah, behitu, eta horregin zenituen zure ikasketak azkenean. Bai, da, korputzaren... Adierazpena, edo? Bai, ikerkuntza, eta hotzarena, eta batez ere sortzaimena edo... Bai, sormena edo... Sormena... Garatzea, ez? Bai, hori da, improvisazio asko egunero. Bale. Eta análisis de movimiento. Bai, oso polita, oso interesgarria, eta oso ongi pasa genuen. Orduan, zure kasuan, imaginatzen dut zuretzat formakuntza nahiko garrantzitsua dela, ez, artearen munduan ibiltzeko, ez? Nire formakuntza? Diotze azkenean zu, buru bete hortz jarraitu zenuen, ez? Naiz eta Nafarroko eskolatik ezetza jaso,
hor jarraitu zenuen, ez zu formakuntza bat eukitzea nahi zenuen, ez? Bai, agian buru gogorra naizelako. Hala ere, nire literaturako irakasle lagun batek esan zidan, bera antzerkilaria zen, eta esan zidan, gustatzen bazaizu? Egin. Egin, bider mila bidea dira zure gustukoa egiteko. Claro. Ta hitz horrekin nire mundua irekitzen zuen, eta batean hasi nintzen bilatzen, ni hasi nintzen mimoekin, eta lotxatia nintzen edo ahotsarena kostatu zitzaidan. Agian horregatik, zirkoa munduan, mimoa, eta joaten nintzen Bilbora urtero uda ikastaro baterako, aste osorako, bai. Madril baino lehenago. Bai, baino lehenago, hori da. Eta bai, agian buru gogorra naizelako, edo ez dakiz zergatik. Edo, agian baita ere ez dakigu zergatik, baina hori ikusten dugu, ez, eroso gaudela, ez, eta horretan jarraitzen dugu. Bai. Ez, eta... Bai, agian bai. Eta Madrilin nola izan zen esperientzia, ze azkenean, pauso handia da, ez, eta kanpora ateratzera, eta formakuntza formal bat egitea, nolakoa izan zen salto hori? Ederra zen. Egia esan, 2 urte oso polita izan ziren. Eta, lehenengo hilabetetan, imagina ezazu, ez, ni ia herritik atera. Claro. Eta gogoratzen dugu metroren doinua. Zein mina! Lehenengo egunetan, baina zer da hau? Eta gero, hilabete pasa, eta gero hitz egiten nuen doinua gainetik. Claro, doinaren gainetik. Ja, Ohituta, eta joder, bai. Horrelako gara gizak, jakiz, edozer gauzetara ohitutzen gara, normalean. Bai. Pentsatu baino gauza okerragoetara batzutan, ez? Bai, eta gure klasean oso giro polita izaten genuen. Eta erdikoa ginen kanpotarrak eta erdikoa madriltarrak. Suerte kristona. Zen hori, iria ezagutzeko edo... Claro, hango jendearekin asko zobe, ez? Hori da, bai. Eta gero, bueltatzea erabaki zenuen, Iruñera bueltatzea? Bai. Ez nekien hainbesterako izan behar denik, Nik ez nekien zenbat denborarako, baina bai, nahi nuen hemen geratu, bai. Eta nola ikusten duzu adibidez, zezan duzu gorputzaren adierazpena, ez? Lan duzen utelan, eta nola ikusten duzu horrelako antzerkia hemen Iruñan? Asko egiten da, asko ikusten da? Ez dut ikusten horrelako antzerkirik. Dantzan, bai, dantzan taldea, bai, batez ere dantzan taldea. Bestela, ez dakit, oraintxe bertan, ez zaibu buratzen. Agian talde bat, baina transito orain, espektakulo bat, baina uste dut dantzakoa dela edo. Amiko, ez? Bai, amiko. Egiten dute nahiko korporala, ez? Baina bestela hemen Nafarroan nik ez dute ikusten. Baina antzerkian ere ez, antzerkitan. Agian enetek ekartzen dituzte zerbait, baina gaiarren oso gutxi. Eta baluarten, gutxiago igual. Barainain, noizean behin, baina ez dago ohiturarik. Eta zu horretan zaude, ez? Horrelako antzerki mota bat edo ekoizten edo sortzen saiatzen, ez? Bai, nire gustukoa da. Bai, korputza erabiltzea importantea da, ez? Eta korputzarekin tensioiak aurkeztu edo sortu edo, bai, gustatzen zait. Eta orain, proiektu espezifikoren bat daukazu eskutartetan edo? Bat baino gehiago ditut.
Bueno, hori hona da. Eskuartean buru barruan, Claro, bai, buruan bete ditugu proiektu asko bueltaka, ez? Bai, bat da musikala, Baitu. bai. Beste batea noradoa, audiovisuala, Bale. eta, bueno, badago zerbait hortikan agian antzerkiarena edo performancearena edo, baina ez da ziur. Eta momentoz, eta ja lanarekin hasten naizen, klaseak ematen eta hori, eta, bueno, nahikoa da, momentuz, poliki. Zezu baita ere, antzerkiak koizteaz aparte, klaseak ere ematen dituzu, ez? Ahotsa eta lantzeko klasea. Batez ere ahotsarena, bai. Eta nola egiten dituzu klase hauek, osea, zertan oinarritzen zara? Ez da kanto edo horrelako klase bat, ez da? Niri gustatzen zait deitzea ahozko tailerra, ez? Da, abestea baino gehiago delako. Batez ere, bueno, kontzientza, zure korputza ezagutu, kontzientza hartu, arnasa hartu, nola hartzen duzun arnasa ere. Kontrol hori izan, ez? Bai, kontzientzia, batez ere kontzientzia eta zer limiteak dituzun eta zer posibilitatea dituzun. Eta handik aurrera, hortik aurrera, zer helburuak daukagun, ez? Lan egiteko helbidea hartzeko, ez? Eta lan egiteko zuzen ara. Ez dakit ongi esan dudan ala ez. Bai, ulertu zaitu, ahotsa tresna moduan erabili ahal izateko, ez? Ba, kontzientzia hori izatea, ez? Eta gero horrekin, etorkizunean, eszenatoki baten gainean edo non, hori apropos landu ahal izateko aukera, ez? Baina, bueno, hala ere, antzerkilariak gutxi etortzen dira, eh? Baitu. Bai, batez ere agian abeslariak bai, irakasleak, ez? Afonismoarekin kristoa arazoak dituztenak batzuetan etortzen dira. Eta gero lotxatiak ez direlako ausartzen zurea berea ahotsan ateratzera edo. Leno aipatu duzu, ez? Zu leno ere nahiko lotxatia zinela eta ahotsa erabiltzearenak osatzen zitzaizula, ez? Bai, eta nik kriston arazoak izaten nituen ahotsarekin, eta, bueno, hasi nintzen poliki ikasten, maisuarekin, eta orain behitu. Orain zuzara maisua? Bai. Bueno, hori hona da, eta baita ere, esperientzia hori izan da baita ere, igual errezagoa da beste norbait laguntzea, ez? Zezkenean, zakizu. Bai. Polita da, oso polita. Eta musikalaren kontua, pixkat gehiago kontatu aldi guzu? Izena, edo nondik nora dijoan, edo... Proiektu berria? Bai. Edo oraindik dago hor izkutuan eta... Bai, dago izkutua. Bale. Bai. Nahiago dut horrela utzi. Hor utzi eta... Espada, bai. Oso ondo. Bai. Ilusio handia daukat. Baina oraindik zaude hor. Eta nik uste dut ongi pasatuko genuela. Eta bai, guk idatziko dugu hitzak, eta abestuko dugu, alba dugu euskeraz, eginen dugu, eta gero musika eta hori. Zu normalean ze hizkuntzatan sortzen duzu, euskeraz edo erderaz, edo... Erderaz. Errezagoa egiten... Ateratzen zait erderaz. Naturalagoa. Amaren hizkuntza delako, eta bai. Gero itzultzea lagun bati deitzen diot. Claro, eta laguntzen zaitu. Bai, hori da. Oso ondo. Bai. Eta COVID-aren egoera guztia, adibidez, nola eragin dizu zuri? Profesionalki? Bai, gehien bat artestenikoekin lotuta. Egon zara proiekturen batean eta hor COVID-a sartu da... Neukan Estazion Bohemia, zen evento gastroartistiko zen. Egia da, geltokin ez? Bai, geltokin egiten genuen, eta batean geratu nuen. Geratu ginen edo geratu zen hor? No, geratu nintzen. Baitu. Lanik eta soldata gabe. Nahiko interesgarria proiektu hori, baita. Orain errekuperatu duzu, ez?
Ez. Ez, oraindik ez? Ez. Beitu. Haiek zerbait antzekoa egin dute, baina nirekin ez. Bale. Bai. Bale. Eta nolakoa izan zen sentsazio hori edo? Nik ez egotea? Bai, edo bertan bera geratzea gauetik egunera, ez? Bueno, pues imagina ezazu. Batean, pues, ahorroarekin jarraitu. Claro, aurrezutakoarekin, bai. Eta gero, lagunei eskatu dirua eta familiei. Eta gero ja gobernuari. Eta eskerrak Nafarroan gaudela eta nahiko ongi portatu dira. Eta niri behintzat eman didate diru laguntza. Eta horrekin. Bai, eta bueno, pena, bai. Pena, sok, batez ere sok. Ohitura daukalako incertidumbre ospetsua bizitzeko ohitura daukat. Eta daukagu, ez? Azkenean artesten igualtan... Bai, hori da. Baina ez jakitea zer pasatuko den, eta klaseekin zure soldata, eta hori okerrena da niretzat. Okerrena zen. Eta baita ere, bueno, elkarrekin egon ginen, ez? Labur metrail baten, grabaketa batean. Bai. Eta hori justo baita ere, COVID-aren aurretik izan zen, justo edo? Aurretik zen lehenengo saioa, ez? Eta gero itxaron behar izan genuen, ez? Bai. COVID alde batera edo, bueno, maskariekin eta, baina konfinamendu hilabete horiek, ez? Basa arte. Bai. Jarraitu alizateko, eta hori baita ere izan zen, ez? Bai. Nahiko paloa, ez? Bai, eta gogoratzen zara hasi ginela online? Bai. Ensaioekin eta hori? Ensaio online. Ez nork esango lukeen, ez? Hori da. Bai. Azkenean saiatzen gara beti, ez? Formula berriak egiten, baina... Bai. Baina egia da, arte eszenikoak behar dutela zuzeneko kontaktu hori, ez? Ni gogoratzen naiz, lehenengo aldiz etxetik atera eta antzerkira joan nintzela, eta ostea, ezakit, egin nuen, eta ulertu nuen zer den antzerkia, ez? Agian, como el... Magia hori. Komunion hori bai, beste jendea ondoan, sentitu, eta gero beste pertsonako zure aurrean zerbait ematen, ez? Sentitu nuen zeberezia den hori, ez? Hau da, zerbait primitiboa, ez? Barruan edo... Ez nuen importatzen nire gogokoa zen, ala ez? Baina nahi nuen horregon. Claro. Lasai. Bai, berotasuna horrekin. Berotasun hori sentitzen. Bai, oso berezia zen. Zu, gogoratzen zara? Ni gogoratzen naiz, COVID-aren konfinamenduaren ostean egin nuen lehenengo ikuskizunaz. Eta joaten nintzen kriston gogoekin, eta gero geratu nintzen pixkat moztuta bezala, karo, guztiak zeuden musukoarekin, eta ezin nuen nahien, kalean zen, kaleko antzerketa, ezin nuen nahien ekspresioa edo ikusi, ez? Eta izan zen oso arraroa, gero haiek etorri ziren eta mila esker, ze pasada berriro ere hemen egotea, baina geratu nintzen pixkat moztuta, ez nuen espero, naiz eta jakin... Zu aktoresa moduan? Bai. Ostras. Naiz eta jakin guztiek maskariarekin eta musukoarekin egongo zirela, gero sentsazio hori jasotzea izan zen, Bai, ez dakit ez parrez edo negarrez dauden, ez, ia. Bai. Gainera kalean, ez, antzoki batean igual iluntasun puntu hori dagoen, ez, baina kaleko antzerkia egiterakoan, eta izan zen, ostras. Baina gero jaso genuen berotasuna gero, ez, bukatzerakoan eta guztiak etorri ziren hor, eskertzera, behar genuela ja, ez. Bai. Jende ondoan sentitu, ez, hori da. Ez gaude bakarrik edo... Karo, eta guztiak batera zerbait espezifikoa ikustera, ez. Bai, oso berezia da, bai. Zuretzat zer da antzerkiak edo arte eszenikoak ematen dizuten gauzarik onena? Ematen diran? Bai.
Lagunak. Interesgarria da hori, ez? Ze nahiko harreman politak. Eman didan lagunak, hori ziur. Harremanak. Harremanak. Bai. Eta ematen didan, agian nire munduak ateratzea posible izatea edo... Bai, barruko mundu horiek ez, plazaratzea eta jendearekin nire konpartitzea. erotasuna gestionatu. Horia, bai, zoramenerako espazio bat izatea baita ere. Hori da, izan daiteke. Hori. Hori da interesgarria baita ere, ze arteak ematen du hori ez, erotasun hori konpartitzeko eta adierazteko aukera. Eta hori gizartean batzutan ez daukagu, ez? Hain zuzenak izan behar gara beti, ez? Agian bai. Hori interesgarria da, bai. Eta harremanen kontua baita ere, ze nik uste esaten duzun moduan, antzerkian egoten direla harreman oso interesgarriak, ez? Bai, nik uste dut importanteenak, antzerkia eta musika. Bale. Eman didatela. Eta zergatik uste duzu hain harreman estuak sortzen direla mundu honetan? Ez dakit, ordu asko, gero guztiok maite dugun gauza bera egin, denbora berean, ez? Oso polita, ez? Zerbait polita desiorekin ateratzeko. Eta, boloak, bidaiak, bidaian eta ensaioan konpartitzen ditugu gure gauzak, ez? Claro. Gure arazoak, gure desioak, gure abenturak. Familia moduko bat, ez? Bai, eta, urteak pasatzen dira, eta ezten gara, eta hori ikusi oso polita da, ere. Eta agian baita ere, igual, emozioekin jolasten dugulako, ez? Antzerkian beti daudelako hor emozioen lanketa bat, izan daiteke? Hori ez dakit. Egia esan. Ere lan egin dut antzerkian, jendearekin, eta orain jende horrekin ez daukala harremanik. Noski, bai, gerta daiteke. Eta denetarik dago, emozionagatik ez dakit. Ez dut esango nik hori. Ez zara bustiko. Ez atera. Horregatik dela, bai. Beste gauzak agian, bai. Bai, baina hori ez daude hain ziur. Ez. Eta gero, baita ere badago kontzeptu bat, ez? Ni beti lantzen dudala gonbidatuekin da, lan bizitzeko edo bizi lan egiteko, ez? Eta batzutan, arte eszenikoen munduan, zaila da hor diferentziatzea, ez? Edo mugak jartzea, ez? Bai. Batzutan zaila da, ez? Honetaz lan egitea, baina pasioa denez baita ere, aisialdiarekin batzutan nahazten dugu eta... Bai, zaila da asuntoa. Nola ulertzen duzuzu? A ber... Ni ulertzen dut, Frantzian bezala, ez? Importanteak garela gizartearentzat, beharrezkoak, eta nahi nuke soldata finko bat hartu, ez? Hilabetero, espektakulo sortzeko. Eta jendeari pentsarazteko, eta far egiteko, edo negar egiteko, eta ez? Horrelako gauza. Horrelako zerbait, ez asmatu beharko du ere hemen. Eta oso zaila da, hemen behintzat, hortaz bizitzea, ez? Bakarrik antzerkia egiten lan bizitzea,
bikoteko apoiorik ekonomiko gabe, edo familiaren apoiorik gabe, edo oso zaila da. Bizitzea, ez? Pisua ordaindu, janari ordaindu, kotxea, segurua, eta horrelako gauza. Bai, ditugu gastu guztiak, bai. Bai, beti izaten ditugu nik behintzat beste lanak. Bai, klaseak izan duzu moduan, ez klaseak edo eta kanpoko edo artearekin zerikusia ez duten batzutan lanak, ez? Hori da. Bai. Eta etorkizunera begira, zer aldatuko zenuk edo nola ikusten duzu artearen edo arte eszenikoen etorkizuna? Bueno, pues hori esan dudana, ez? Ni jarriko nuke, pues, artistaren estatuto bat, beste lurrealdetan bezala, eta horrela. Eta Nafarroan zuk hori posible dela uste duzu? Bai. Ezagian bapatean, urte batean, ala! Baina lanketa bat egin. Bai, eta uste dut egiten ari dela, zer edo zer. Bai. Zuk uste Covidak jarri duela arteetan edo arte eszenikoen arlo honetan dauden gabeziak azaleratu dituela? Joder, ze zaila. Bueno, a ber, egunkarietan eta politikoen ahotsak, bai, gehiago entzuten da. Baina gure realitatea berdina da. Eta inork galdetu digu, nola gauden, ekonomikoki zer moduz, lanari dagokionez zer moduz, ez da etorri inor. Bai, orain modan dago kultura, salvemos la kultura, baina nola. Jaialdi batean udan, bai, eskertzen da. Bai, baina ez da nahikoa, ez? Bueno, nahikoa agian turismoarentzako, guretzat ez da nahikoa. Eskertzen da, baina azkenean konpetitu beharko dugu subentzioa hartzeko, konbokatorietan, festivaletan, ez da erreza. Ez dakizuk ordu horiek, ensaiuko orduak, balioko duten... Bai, bere fruitua emango duten, ez? Bere fruituak, bai. Eta ez digute inor ordaintzen. Subentzioak hartzen bada dituzu, bai. Orduan, bai. Baina bestela badago hor, ez ziurtasun bat, ez? Bai. Eta oso zaila da bestela zure kabo zerbait egin, posible alda, ni normalean horrela egiten dut, baina gero saltzeko edo berriro egiteko, bueno, jakin behar duzu edo kontratatu norbait, dirua izaten baduzu, eta, bueno. Bitartekari moduan edo... Bai. Egiteko zure proiektuakin, bai. Bai. Azkenean denetari jakin behar duzu, ez? Esan duzu moduan, ez? Sortu, idatzi, antzestu, eta baita ere ekoiztu eta saldu, ez? Azken momentu horretan ere. Eta gaur egun oso importantea da, ongi saltzea zerbait. Merkado bezala, bihurtzen ari da. Bai. Azkenean mundu honetan bizi gara, ez? Eta nahi edo ez, azkenean profesionaltasun hori eukitzeko igual... Bai. Nik ez dut uste arte arloan sartu beharko dugula, ez? Merkaduan, así como. Hau da, merkadu bat. Komplexo da. Bai, komplexoa da, esan duzu moduan, ez? Osea, inspirazio orduak ezin dira kontatu edo ordutegi bat jartzen baldin baduzu eta bapatean ordutegia bukatu da, baina inspirazio orain datorkizu, zer egiten duzu edo batzutan hor dago
erdiko zerbait da, ez? Bai, eta gero guk ere pentsatu behar dugu, zer garen, zergatik nago ni hemen, ez? Lanbide honetan. Bufoiak, erregeko bufoiak, zertarako zen? Merkadua zen? Ez. Hortik gatozte, ez? Bai, baina nik uste hor dagoela marra igual fin bat, ez? Bai. Azkenean, bestela geratzen gara hor beti erdian. Bai, hori bai. Eta limbo horretan horrelak, gero, eskubide horien falta edo batzutan Bai. nabariak dira, ez? Bai, hori fijo. Orduan, bai. Logikoki ez da merkatu hotz bat, ze azkenean ez dut uste artezenikoetan dagoen inor horretarako dagoela, dirua irabazteko soilik, ez dut uste. Baina baita ere ezin dugu bakarrik tratatu golako, bueno, ez? Bai, atzo irakurri nuen artikulu bat, hortaz hitz egiten zuena, eta, bueno, eta hori, bihurtzen ari gara arte eszenikoak batzuetan eneso edo horrela, merkau ez, batzuetan bakarrik interesatzen zaigu publikokoak, del publiko, haiek etortzeko eta diru sarrerak ordaintzeko, eta kitxo. Eta horrela da, publikoa zertarako nahi dugu. Interesgarria da. Bai. Zer garen elkarte honetan, gizarte honetan. Zergatik usten dugu adibidez gobernuak ordaindu behar digute soldata bat. Zergatik esaten dugu beharra garela. Zergatik. Hombre, logikoki, dauden gabeziak ez dut uste direla bakarrik ekonomikoki, ez, diru bat irabazi nahi dugulako eta punto pelota, ez da, logikoki ez da hori, ez? Gizartean daudelako gabeziak eta kulturak gabezi horiek askotan landu aldituelako, ez? Jendea pentsatzen jarri esan duzu moduan, edo emozioak landu, edo negar, farre, edo empatizatu, besteen istorioak kontatu, jakin, hausnartu, eta beste ezagutzak edo, ez? Artea beti izan da pertsona kritikoak edo gizarte kritiko bat lortzeko tresna, ez? Eta horregatik logikoki gara garrantzitsuak, ez bakarrik diru bat irabazteko eta listo. Baina azkenean baita ere mundu kapitalista baten bizi garenez, ez? Eta esan duzu moduan, fakturak ordaindu behar ditugunez eta kotxearen segurua eta guztia, ez baita ere behar dugu horrelako eskubide ekonomiko batzuk baita ere, ez? Eta ez beti zerbait sortu eta gero hor usteko, ez? Bai. Ez dakit. Interesgarria, hemen atera den guztia, Kiti. Bai. Ematen du hausnartzeko. Bai. Beti gonbidatuari ere esaten diogu ekartzeko bere artearekin zerikusia duen zerbait. Zu ekarri dituzu hausnarketa pilo bat. Bai, bueno, nik ja esan izuna oteizarra naizela. Eta hutsa ekarriko dudala eta hori da niretzako sormenaren embriona edo... Hori da, hutsa eta hortik sortu. Bai, ni oso gustora nago hutzan, ez? Bueno, hemen ustu gara nik ustegiak, ez? Gure barruan ditugun gauza guztiak hemen plazaratzen. Bai. Eta mila esker, Kiti, etortzeagatik eta guztia partekatzeagatik. Eta zorteon proiektu guztietan, mila esker. Ea gauzatzen diren. Mila esker eta berdin.